gizateriaren kontrako krimen ugariren berri eman zuenak, 6 urte eta erdi daramatza Ekuadorreko enbasadatik Londresen aterabarik. Julian Assange kasetari australiarra da, Wikileaksen sortzailea. Erakunde horrek 700.000 dokumentu argitaratu zituen, zeinak hause eman zuten jakitera. Ameriketako estatu batuek Iraken eta Afganistanen egindako erailketak, ustelkeria eta giza eskubideen kontrako abusuak, espioitza masiboa gobernu aliatuetan ere, torturak espetxe sekretuetan edo Guantanamoko itsasontzi bazean, eta diplomazia zikinaz baliaturiko kasu mota oro. Horretarako, hainbat edabide korporatibo garrantzitsuren laguntza izan zuen, The New York Times eta El País egunkariena kasu. Ia joan eta ia etorri, egundoko negozia egin zuten argitara eman zituzten eskandaluekin. Baina Wikileaks pagotxa agortu egin zen. Orduan, CIA-k Assangen eta Wikileaksen ospea zikintzeko kanpaina handia abiatu zuen, eta aipatu edabideek bizkarra eman zioten kasetariari. Bapatean, ura harrapatzeko beharrezko pieza juridikoa agertu zen. Emakume suediar batek, bitxia bada ere, erakunde antikastristekin harremana zuenak, ustezko sexu delituengatik salatu zuen Assange. 2012an, Ekuadorreko gobernuak, Rafael Correa buru, Londresko beren basadan asiloa emanez babestu zuen australiarra. Arrezkero, Erresuma Batuko poliziak estututa dauka, atzilotzeko. Osasun arreta egokirik, ariketa fisikorik eta aire freskorik gabe, kasetariaren osasunak larriki egin du okerrera. Berdin da Nazio Batuek 2016an aske uzteko exigitu izana, haren legezko eskubideak urratzen ari zirelako. Londresek uko egin zion ebazpena betetzeari. Erresuma Batuko, Suediako, Australiako eta Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak elkar hartuta daude kasetaria harrapatzeko. Behin Estatu Batuetan, Defentsa Nazionalerako baimen legeak Assange epemugarik gabe atzilotzea ahalbidetuko luke, eta balizko epaiketa militar batek heriotza zigorra ezar liezaioke. Mundu azorretan dago Julian Assangeekin. Ausardiaz eman zuen estatu krimen garrantzitsuen berri. Bere kasuak ikara eragin beharko lioke prentzari. Baina ez, edabide korporatiboek, australiarrak ezagutzera emandako kontuekin negozio itzela egin zutenek, azolagabekeriaz eta ahansturaz ordaintzen diote orain. Hala ere, espero ziteken besterik nazioarteko prentza handiaren aldetik.